Arratsaldeon eta ongi etorri. Senideok, aurtoma... Bai, zaitza? Senideok, aurtengo garizuma aldiko hitzaldietara. 3 egunetan zehar bilduko gera gogoeta eta otoitz giroan. Ildo nagusia joan zen urtego ekainaren 29an, San Pedro eta San Paulo apostoluen festaburuan, Frantzisko Aita Santuak sinaturiko Desiderio Desiderabi, gutun apostolikoan aurkitzen dugu. Idatzi honetan, Aita Santuak, kristau herri osoari hezkuntza edo formazio liturgiko sendoa eskaintzea duen garrantzia azpimarratzen du. Formazio liturgiko horren helburua argi azaltzen da. Igandeko ospakizunean parte hartzen dugunok, kontura gaitezen, liturgiaren hitz, keinu eta gestuen edertasuna eta egiaren bitartez aurkitzen garela Jesus piztuarekin. Gestu, keinu eta ezagorri horien esanahia ezagutzea ezinbestekoa dugu. Jaunak gurekin topo egiteko zein bide erabiltzen dituen jabetzeko. San Agustinek esan ohi zuen bezala, ulertu sinisteko, sinistu ulertu ahal izateko. Eta ulertu eta sinistuaz, fedearen egia eta edertasuna harrituaz eta ikutuaz ospatu. Jesusen azken afaria oroitzen digun abesti hau kantatuko dugu elkarrekin. Jesus maitea zen. Jesus maitea zen, azken afaria, bera eman nairi, ardo eta ogia, guretza zelari, hiltzeko aurrean, maitasuna zeukan, bihotza mendean, gortu zagun beti, Jesus jaiko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagoena. Egin dezagun otoitzen ideok. Jainko gure aita, betiko bizirako berritzen gaituzu, Kristoren heriotza eta piztueraren sakramentua den Eukaristian. Emaiozu zure herriari fedean, sinismenean eta konfiantzan irautea, errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. San Markosen evangeliotik entzungo dugu orain pasarte bat. San Markosen evangeliotik. Azken afarian, jaten ari zirela, Jesuseko ogia hartu eta bedinkapen otoitza eginez, zatitu zuen eta eman zien esanez. Arrezazu hau nire gorputza da. Gero, edalontzi hartu eta ezker otoitza eginez, eman zien, eta guztiek edan zuten bertatik, eta esan zien. Hau nire odola da, itxunaren odola, guztientzat izurtzen dena. Haranik egia esan, ez dut gehiago ardorik edango, ardo berria jainkoaren erreinuan edango dudan egunera arte. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Bueno, eserita jarri naute eta nire ondo etorriko zait, eserita egotea, zalantzarik gabe. Bale, hemen, hauan parien ipinizkeo igual hobetu, ezta? Bueno, esaten nuen eserita jarri nautela eta ni eserita hobeto nago noski nire
bizkarra askoz ere lasaiago eta erosoago dago, baina kontua da, akaso eserita luzatu egingo naizela, baina bueno, nekatzen zeratenean, tranquil, poliki atera, eta ate zarata entzuten badut gehiegi, bueno, orduan ja moztu ingo dut, ja. Bueno, lehenengo egun honetan, pixka bat argitu nahi dizuet, nola agertzen zaigun Jesus gure artean. Hori pixket ulertu dezagun. Egiaz esan behar badut, ezinezkoa dugu misterio hori, gertaera hori, gertakizun hori onartzea, fedearen giltza falta baldin bazaigu. Gogoan izan atzoko itxuaren evangelioa nola lehendabizi esaten zuen gizon batek sendatu nau, geroago esan zuen profeta bat da sendatu nauena, eta azkenean esaten zuen jauna da. Hirugarrengo erantzun horretan agertzen da itxu izanaren fedea. Itxu izan zen bitartean, eragozpen zitzaion Jesusengan sinisteko, eta ikusten hasi zenean ere prozesu bat beharrezkoa izan zuen, Jesusengan, gizonarengan, jangoikoa bera ikusteko. Era berean guri ere gauz bera gertatzen zaigu, iruditzen zait, 2000 urte beranduago. Jesus pistua gure artean dagoela sinesteko, Eukaristian Jesus pistua presente egiten dela sinisteko, onartzeko, ezinbestekoa dugu guk ere aitortza horretara iristea. Bai, jauna da. Eta Kristoren gorputza eskaintzen zaigunean, amen esaten dugu, amen erantzuten dugu. Hau da, esaten dugu, bai, Kristo bera da, nik nire barnean onartzen dudana, eta ez bakarrik nik bera onartu, baizik eta baita berak ere ni bere ganatu. Fedea giltza. Hori izango nuke lehen da bizi. Zeren da, Pasko Irunean ospatuko ditugu liturgiaren bitartez, Jesusen heriotza eta Jesusen pistuera. Eta pentsa dezakegu pixka bat eszenifikazio batean gelditzen direla elizkizun horiek, prozesioen antzera, ez da? Prozesioan ikusten ditugu pausoak, eta pauso horiek laguntzen digute, Jesusen azken egunak oroitzen, ez da? Baina liturgian pasatzen dena, gertatzen dena, ez da oroimen soila, eta ez da ere eszenifikazioa. Nik ikusi dezake teatro batean, batek bestea hiltzen duela. Ez da? Puñal bat edo kutsillo bat hartu eta sartzen dio, baina badakit gezurra dela. Bukatzen denean, badakit biak, hildakoa, bizirik aterako dela, bizirik agertuko dela. Elizan gertatzen dena liturgian, egia da, ez da gezurra. Eta esaten baldin badugu, Pasko Irunean, Jesusen heriotzean eta pistueran parte hartzen degula, ez da eszenifikazio bat ikusten ari garelako, baizik eta egiaz, haren jarraitzaile edo apostolu izango bagina bezala, orain dela 2000 urte gertatu zen gertaera berean, guk ere parte izaten degulako liturgiaren bidez noski. Bere heriotza eta pistuera ezin dira errepikatu, noski badakigu, ezin dira errepikatu. Baina sakramentuan bitartez, liturgiaren bitartez, gu gertaera horretan sartzen gera. Orain dela 2000 urte bizi izan bagina bezala. Eta hori gertatzen da baita ere, igandeko eukaristia bakoitzean, asteroko Paskoa deitzen diogu. Astero, itzultzen gera
Kalbario mendira Jesusekin, eta berekin pasatzen dugu misterio hori, Pasko misterioa, heriotzatik bizitzara pasatze hori. Eta ezinbestekoa zaigu guri, ez bakarrik gure bizia amaitzen denerako, baizik eta gure eguneroko bizitzarako Pasko esperientzi hori izatea. Eta sinistea, benetan, Pasko misterioan sartzen gerala liturgiaren bitartez. Garizuma ospatzen dugu, eta kontuan hartzen dugu, garizumari esker, gure bizitzan basamortu asko daudela, gure bizitzan egarri asko ditugula, gure bizitzan iluntasun asko daudela. Datorren igandean ikusiko dugu gure bizitzan heriotzaren ezaugarri asko presente egiten direla. Baina Jesusek esaten digu, lasai, zuen helmuga ez dago hor, zuen helmuga ez dago kanposantuan, zuen helmuga ez dago basamortuan, ez egarri izatean. Zuek ere Paskoa esperimentatzera deituak zaudete. Heriotzatik bizitzera pasatzera. Horregatik, bigarrengo igandean, transfigurazioa ez da, antxaldatzea. Hor iragartzen zaigu nolabait aurrez Paskoan Jesusek egingo duena edo gertatuko zaiona, eta baitaren nolabait guri gertatzen ari zaiguna. Guri gertatzen ari zaiguna. Liturgian Jesusekin topo egiten dugu, berak irrikitan dago gurekin topo egiteko Aita Santuak hemen esaten duen bezala, irrikitan nengoen, desio nuen bene-benetan, zuekin Paskoa ospatu ahal izateko. Igandero, hitz berak zuzentzen dizkigu Jesusek, desio dut zu niregana hurbiltzea, zurekin aurkitzea, zurekin Paskoa ospatzea. Zeren da zure bizia bai nahi dut, zu bizitzea nahi dut. Gu elkar aurkitzearen helburua horixe da. Nik bizia izan dezadan. Ez nadin bizi basamortuan, ez egarri, ez iluntasunaren erdian, ez heriotzaren menpe. Edota bizi behar badut gauza guzti hauen menpe, jaunaren laguntza, jaunaren argia, senti dezadan. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beldur, zu bai zauden nerekin. Salmoa, igandeko salmoa, esperientzia hori bera, egin behar dugu edo deitzen gaitu, egitera deitzen gaitu Jesusek, liturgiaren bitartez. Nola ordea aurkitu gaur Jesusekin 2000 urte beranduago? Badakigu norbaitzuk haragi egin zenean berekin egon zirela, testigutza badaukagu. Esaten dute evangelioan, 5.000 personak ezagutu zutela gutxienez, emakumeak eta aurrak kontatu gabe, zenbatu gabe, ez da? Baina bere bizitza osoa Palestina inguruan izan zen. 30 urtetan zer egin zuen ez dakigu ondo. 3 urtetan horribil izan, herrik herri, predikatzen, evangelioa aldarrikatzen, zenbat pertsonak sinistu zuen beregan, gurutziltzatu zuten, nork esan zuen ura jangoikoa zela, gudari batek hau benetan jangoikoaren semea zen, gudari erromatar batek hau benetan jangoikoaren semea zen. Baina horretara baino ez ziren iritsi, pertsona gutxi batzuk ezagutu zuten, norbaitzuek gizonarengan jangoikoa bera ikusi zuten, eta beste askok bizkarra eman zioten. Orain ordea, gauz diferentea gertatzen da. Jesus hilen artetik piztu ondoren, giza haragiaren, giza izatearen muga guztiak gainditu ditu. Eta horregatik esaten dugu, edozein tokitan, edozein garaitan presente egin daitekeela.
Ez beraz Palestinan gizon zelarik zituen mugekin, baizik eta jadanik muga guzti horiek gaindituta. Nola ulertu hori? Nola onartu hori? Asian, Afrikan, Europan, Amerikan, Ozeanian, fededunak dauden edozein tokitan, Jesus presente dagoela. Zuek biltzen zeraten tokian, han nago ni zuekin. Zuen lagun izango naiz eta zuekin egongo naiz, azkegun egunera arte. Ni zuen artean egon nadin, egizue hau nere oroigarri. Jesusen promesak dira, baina Jesusen hitza bete egiten da. Jesusen hitza beteaz, 2000 urte beranduago, gurekin dago, gure artean dago, gure artean presente egiten da, berarekin aurki gintezke. Eta gaur ere guri esaten digu leheno esan dudana, irrikitan nengoen zuekin egoteko, zurekin egoteko. Nola erantzun behar diogu? Desio horrek gure desioa eskatzen bai du? Nola bideratu bi desio horiek elkarrekin aurkitzea? Nola topo egin jaunaren bihotza eta nere bihotza? Francisco Aiza Santua gogoratzen digu, guzti hau liturgiaren bitartez gertatzen dela. Siniz dezakegu beraz, horrela dela. Aita Santuak bere gutun apostolikoan, behin eta berriro simboloei buruz hitz egiten digu. Eta esaten digu, egiaz, jauna eta gu eta jauna aurkitu ahal izateko, simboloen hizkuntza ulertu behar degula. Eta egia da, gure eukaristia, sarrerako abestetik hasi eta azkenerako bedenkapenara arte, bedenkapena beitartean, simboloz, keinuz, gestuz, mugimenduez betea dagoela. Eta esan dezakegu, guzti hori nolabait guk ezaguna degun hizkuntza dela. Mugimenduak, begiradak, hitzak, elkarrikutzeak, gizatasunarekin zerikusia duten zerbait dira. Guri hurbil egiten zaizkigu gauza hauek. Ez dira ulertzen ez ditugun hizkuntza, jainkoak ez digu urrundik hitz egiten, baizik eta gure hizkuntza bera hartzen du gurekin hitz egiteko. Hori bera egin zuen lehendabizi etorri zenean, ezigun zerutik hitz egin, ezigun zerutik bere aurpegia erakutsi, baizik eta gizon batengan, gizon baten haragia hartu zuen, gizon batengan agertu zitzaigun. Horregatik esaten dugu, eta egia da, lehendabiziko simboloa, kristautasunaren lehendabiziko simboloa, Kristo bera izan zela. Mundu honetako pertsona batengan, guk ikusi ikutu eta entzun dezaieko egun pertsona batengan, jangoikoa ari zitzaigun. Pertsona horrengan, bere bitartez, jangoikoarekin aurkitzen ari ginen. Jangoikoa gure bidera ateratzen zen, eta gu berarekin aurkitzen ginen. Eta bide hau bera erabiltzen du orain ere, fizikoki ezin da gure artera etorri. Jesus ez da berriro jaioko. Noski. Baina gure nortasunaren alderdi diren hizkuntza simbolikoen bitartez ari zaigu gaur ere gure artera etortzen eta gurekin topo egiten. Aita Santuak askotan aipatzen du hemen liburutxu honetan, bere gutun honetan, simboloa. Simboloa irakurtzen ikasi, simboloa ulertzen ikasi.
Simboloaren bitartez, ematen bai zaigu doairik handiena, oparirik handiena, Kristo berarekin aurkitzeko zoria. Guk norbaiti erregalu bat egin behar diogu, bitxi bat erregalautu behar diogu, joaten gera bitxitegira, kolleriara eta aukeratzen dugu, gure poltsikoaren arabera, zer erosi dezakegun eta badakigu, bitxitegikoak kaja polit bat ipiniko duela, aterako duela, eta kajaren erdian jarriko duela bitxia, eta baita ere papel poli bat, papel eder batekin lasotxo bat eta zorionak edo ipiniko duela, ez da? Hartzen dugu kajatxo hori eta bagoaz jasotzailearen gana, eta berak urrutitik ikus dezake eta senti dezake opari bat emango diogula, ezagutzen duelako kodigo hori, hizkuntza hori ezagutzen duelako, kajatxo bat, paper dotorea, lasotxo bat, baina hasi nitezke irriparrez, zeren lagun horrek, senarrak, emazteak, erloju bat edo erastun bat akarki niretzako oparia. Simboloa baino ez dira papela eta kajatxoa, baina urrutitik antzeman dezaket hor datorrena, hor ematen zaidana, zerbait ederra eta handia dela. Esan genezake, Eukaristiarekin gauz bera gertatzen dela, kofre eder bada, paper zoragarriaz bilduta, simbolo politiak ditu, ezaugarri ederrak, dotoreak, askotan oso apalak eta xumeak. Gure hizkuntzan ulergarriak, kanpaiak adibidez, tilintalan entzuten ditugunean etxetik, badakigu, jadanik badakigu, jaunaren deia dela hori, jaunak esaten digu, irrikitan nagozu nire etxera etortzeko eta nirekin, Eukaristia ospatzeko, Paskoa ospatzeko. Urruti egon arren, kanpaiak entzuten baditugu, kajatxoa, oparia. Frantziskok esaten digu, aita santua, opari handiena egiten ari zaizue. Eta ez dago urrun, ez dago urruti, hortxe daukazue bertan, zuen parrokian, zuen elizan, Eukaristian. Hizkuntza hori ikastea, ulertzea, ezinbestekoa zaigu, begiei, belarriei, usaindu ahal izateko ahalmenari, dastatzeko ahalmenari, gure pertsona osoari ematen zaizkigu, eskaintzen zaizkigu simbolo horiek, gure izate osoaren bitartez, kontura gaitezen jauna gurekin egon nahi duela, jauna gurekin egon nahi duela. Adibidez, lehen hileta bat izan da, ez da? Intzentzua erabiliko zen, usain gozoa. Norbaite pentsatu du, usain gozo horretan, jauna ari zitzaigula hurbiltzen. Musuaren bitartez, usainaren bitartez. Gauza xumeen bitartez. Gure hurbileko diren gauza xumeen bitartez eratua dago Eukaristia, gauza xume hoien bidez ari zaigu jauna gure bidera ateratzen gurekin egoteko. Horregatik, atentzio guztia jarri behar dugu, eta batez ere bihotz osoa jarri behar dugu, izan ere elizara sartu orduko dena ari zaigu jaunari buruz hitz egiten, dena ari zaigu jaunari buruz hitz egiten, eta denaren bitartez, gauza guztien bitartez, batzuk garrantzitsuak izango dira bestea baino, baina gauza guztien bitartez, entzun dezakegu jaunaren ahots hori.
posetan nengoen, irrikitan nengoen, zurekin aurkitzeko, zu hemen gaur ikusteko. Bueno, guk baliteke, gehiago ezagutzea beste konzeptu bat, ezta? Sakramentua konzeptua. Baina Aita Santuak sarritan aipatzen duen Romano Guardini teologoak hemen askotan aipatzen du, teologo liturgista, esan ohi zuen, Eukaristia osorik simboloa dela. Nik paper batean daukat apuntatuta hildakoen zerrenda, eta niri ahastu egiten zait, eta Luis izaten diot, torre zaitez honutz, eta tortzen zaitez, ez papela ahastu egiten, eta zoaz sakristiara eta ekarri dazu. Hori parentesi bat da, parentesi bat beharrezkoa, akats bat izan dudalako. Baina gainontzean, elizan egiten diran keinu guztiak, bezetan egiten diran keinu eta gestu guztiak, izaten diren hitz guztiak, denak simbolo dira. Hau da, denak jaunaren presentziaren astarna daramate. Baina esaten dut, askotan ezagunagoa izango zaigula guri beste konzeptua, sakramentua. Sakramentua mundu honetako gauz bat da, baina bere bitartez Jangoikoaren munduko zerbait egiten zaigu presente. Jangoikoaren ekintza, akzioa batez ere egiten zaigu presente. Hori da batez ere sakramentua. Baina, ejemplo baten bidez, sakramentua eta simboloa bien arteko lotura pixka bat argituko nuke. Maiatzean jaunartzeak izango dira, ezta? Eta katekistan bati okurrituko zaio, lehen jaunartze horretan, ofertorio momentuan eskaintza simboliko bat egitea. Eskaintza simbolikoa deituko dio. Eta jarriko du gitarra bat, bi mutikok eramango dute gitarra hori, beste batek baloia, beste batzuek libururen bat, eta azkenik norbaitzuek ardoa eta ogia ekarriko dizkiote ona Felixi, ezta? Eta Felixek hemen jarriko ditu, gauza guzti horiek, ardoa eta ogia ez, noski ardoa eta ogia altare gainean jarriko ditu. Eta horri deituko diote eskaintza simbolikoa. Baina simbolo izateko, sakramentu izateko bezala, esan nahia eta izana berdinak izan behar dira. Esan nahia baldin bada eskaintza, izana ere eskaintza izan behar du. Horregatik, etorriko dira gero gitarra, baloia eta liburuaren jabeak, elizkizuna bukatu ondoren, eta berekin eramango dituztea etxera. Hoiek ez dira simboloak, apaingarriak baizik, ez direlako eskaintzak. Eskaintzak izan balira, orduan, esan nahia eta izana batera etorroko ziren, ezta? Baina gezurrezko eskaintzak ziren, itxurazko eskaintzak. Ardoa eta ogia ordea, hoiek simbolo egiazkoa dira. Eskaintza direlako eta eskainiak izan direlako. Inorez da etorri gero, bukaeran, ardo hori eta ogi hori etxera eramateko eskez. Inorez. Hor dago diferentzia. Simbolo guztiek daramate beregan egi hori. Bestela ez dira simboloak. Bestela apaingarri batzuk izan daitezke, baina hortik ez dira pasatzen. Eta sakramentuan ere berdin gertatzen da, horregatik dut lotura hori. Simboloen bitartez, uraren bitartez, bataiatu Jesusekin
batera pasatzen da heriotzatik bizitzara. Simbolo horren bitartez, uraren bainuaren bitartez, Jainkoaren seme egina izan da. Esan nahia eta egina, izana, berdina dira. Eta horregatik ura simbolo bada. Sakramentu batetarako erabiltzen dena. Jesus bera ere esan dugu lehen simboloa izan zela, ez da? Berak erakusten digu, asko, berak erakusten digu nola ulertu gure sakramentuak eta gure simboloak. Gizatasuna hartu zuenean, gizatasun hori simbolo bihurtu zen, sakramentu bihurtu zen. Igokundean, gure gizatasuna beregana eraman zuen. Ez zuen hemen utzi. Jainko gizon egin zen. Eta Jainko gizon egina hilen artetik piztu zenean eta aitaren igo zenean, bere gizatasuna, gure gizatasuna, berarekin eraman zuen. Eta horregatik, sakramentuen bidez eta simboloen bidez, gure gizatasunari dagokion zerbaiten bidez presente egiten da. Gure gizatasunari dagokio simboloa. Eta simboloaren bitartez presente egiten da gaur gure artean. Gure haragiarentzako hurbileko ulergarri diren errealitateen bidez. Esan dut ura ez, baina ogia eta ardoa Eukaristiarako, Eukaristiaren sakramenturako, Eukaristian presente egiteko, ogia eta ardoaren simboloak, olioa, ezaguna zaigu olioa. Olioa gaixoan igurtziaren erabiltzen den simboloa, bere osasuna, bere hurbiltasuna agertzeko sakramentua. Esku ezartzeak, apaiz ordenazioan, gustatzen zitzaion Jesusi eskuakin ikutzea. Bere keinu bat, guri ere gogoko zaigu elkar ikutzea. Gestu hori gure eguneroko bizitzan bizi duguna eta ulertzen dugun gestu hori, ez da berdina muturreko bat ematea edo karizia bat egitea, badakigu zer esan nahi duen batek eta besteak. Hizkuntza hori bera erabiltzen du gaur egun Jesusek gure artean presente egiteko. Jesusen pertsonaren adierazgarri eta ezaugarri ditugu guzti hauek. Jesusek Jainkoa iragartzen zuen, presente egiten zuen, gutxi batzuentzako. Eta ez hitz soilez bakarrik, baizik eta hainbat keinu, gestu eta senboluen bitartez, bera zelako lehen da biziko simbolu edo sakramentu. Orain, leheno esan dizuetan bezala, presentza hori mundu guztira zabaltzen da, ez bakarrik Palestinan, eta ez bakarrik garai hartan. Aldi hartan, Jesusek esan zien bere ikasleei. Evangelioa irakurtzen dugun bakoitzean, honela hasten dugu. Aldi hura ez da iragana. Aldi hura gaurko eguna da. Ez gera inoiz konturatzen akaso, baina ez gera ari irakurtzen historia liburu bat. Baizik eta evangelioa. Hau da, Jesus ari zaigu gaur hitz egiten, gaur bere hitza zuzendu nahi digu. Aldi hartan, Jesusek esan zien jarraitzaileei, aldi hura gaurko eguna da, eta jarraitzailea hura ni naiz. Aldi hartan, eseri zen Jesus bere jarraitzaileekin mahai baten,
hartu zuen ogia eta bedeinkapen otoitz luzea egin ondoren guk egiten dugun bezala. Bedeinkapen otoitz luze hori, prefazioarekin batera, ezta? Gero santuza eta konsagrazioa, instituzioa, eta honen bitartez, honekin eta honengan, hori da, hori guztia da. Otoitz, bedeinkapen otoitz hori guk egiten duguna. Ba, ez zuen haientzako bakarrik egin. Hor, evangelioan kontatzen ari zaiguna. Guretzako ari da egiten, Eukaristian ospatzen degunean. Evangelioak irakurtzerakoan, honetaz jabetzen laguntzen digu. Iragana ez dela iragan soila. Bai, datuak ikasten ditugu, ezagutzen ditugu, Jesusen bizitzaren inguruan, baina ez dira bakarrik gure burumuinerako, ez dira bakarrik hemengo ordenadorean pilatzeko datuak hoiek, baizik eta barnera eramateko, bihotzera eramateko, fedearen jarlekua den bihotzera eramateko. Kontura gaitezen, atzokoa, iragana, gaur betetzen ari dela, liturgiaren simbolo guzti hoien bitartez, signo ezaugarri guzti hoien bitartez. Eta esaten zaigunean, Pedroen etxera joan zela, Jesus eta amagiarreba sukarrakin zegoela eta sendatu egin zuela, niri ze inporta zait hori. Zer ikusia du nerekin horrek. Orain dela 2000 urte Jesusek egin zuen, bat sentatu zuela, emakume bat sentatu zuela, eta zer? Ez gera ari irakurtzen iragana, baizik eta gaur gertatzen arik dana, gaur jauna gurekin egiten ari dena, egin nahi duena, deskubritzen, sentitzen ari gera, bizi eta esperimentatu ahal dezagun. Bihar hitz egingo dizuet simbolo batzuen esan nahia. Agertuko dizuet zer esan nahi duten. Eukaristian esan dizuet gauza askori buruz hitz egin daitezke, ez da. Apaiza etortzen denean musu ematen dio aldareari, musu ematen dio evangelioari. Zergatik ematen dio musu hori? Gestu horren bitartez jaunarekin topo egiten ari gera. Eta hainbat horrelako, ez da? Baina nik aukeratu dut bat berezia dena. Apaizen jantziak esplikatuko dizkizuet. Zer esaten digute jantzi horiek apaizari buruz, baina batez ere, zer esaten digu jaunaren desio horri buruz. Zurekin aurkitzea nahi nuen, desio nuen, irrikitan nagoen zurekin Paskua hau ospatzeko. Apaiza da, Kristau elkarteko bakarra era ezberdinean jasten dena. Zergatik, zertarako, zer adierazi nahi du? Simboloa da. Simboloa baldin bada, esan nahia eta izana bat atoz. Eta gainera apaizak sakramentu bat jaso du. Esku ezartzeakoan sakramentu bat eman zitzaion. Hori esplikatuko dizuet bihar. Kontura gaitezen, Eukaristian denak duela garrantzia espirituala. Kristau bizitzarako. Ez noski oharrak ahazten bazaizkit, edo zerrenda ahazten bazait. Horrek ez, baina gainontzean, Eukaristia hitzez eta ekintzez trentsatua, korapilatua dago, eta guzti horrek, korapilo guzti horrek, guzti horretako
ari bakoitzak du zerbait guri esateko. Entzun ezaiguzu jauna. Eskari bakoitzari horixe erantzungo diogu orain. Jauna, erakutsi ezaiguzu alaitasunez zu eta gure senideak zerbitzatzen. Entzun ezaiguzu jauna. Jauna, erakutsi ezaiguzu otoitz egiten zu bihotz xaloz gorez zaitzagun. Entzun ezaiguzu jauna. Jauna, erakutsi ezaiguzu Eukaristiaren misterioan sakontzen hobeto parte har dezagun. Entzun ezaiguzu jauna. Jauna, erakutsi ezaiguzu gure pekatuak zure elizan sortzen dituen zauriak sendatzen. Entzun ezaiguzu jauna. Jauna, erakutsi ezaiguzu elkarte bateko kide sentituaz Eukaristian parte hartzen. Entzun ezaiguzu jauna. Jauna, erakutsi ezaiguzu ogirik ez dutenekin eskuzabalekoak izaten. Entzun ezaiguzu jauna. Jauna, erakutsi ezaiguzu senideekin gure fedea eta itxaropena elkar banatzen eta bizitzen. Entzun ezaiguzu jauna. Jaunaren otoitza, igandeko otoitza, aita gurea, otoitz horren bitartez, jaunari ogia eskatzen diogu, otoitz hori esanaz, prestatzen gera, Kristoren gorputza hartzeko, hau da, Jesusek gurekin topo egiteko duen desiori erantzuteko. Behin edo behin esan dizuet, jauna hartu ondoren, jaunaz betearren, askotan kanpora, elizatik kanpora, utzik ateratzen gerala. Hori gerta daitekeen okerrena da guretzako. Jaunarekin topo egin eta ez bagina elkar aurkitu bezala atera elizatik. Esan dezagun elkarrekin aita gurea. Gure aita zeruetan zerena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreina, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egurtako lugia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi barkatzen diegu ezkero, eta ez gutenta dira eraman, zeraitzazu Espiritu Santuaren egitez eta aitaren nahia beteaz, semea presente egiten zaigu Eukaristian, berarekin aurkitu gaitezen, berarekin bat egin gaitezen, aita, Espiritu Santua eta semea hirurak parte hartzen dute misterio honetan. Horregatik hasten gera aitaren eginaz eta horregatik bukatzen dugu baita ere aitaren eginaz aitorpen bat da hori. Esaten dugu hemen gertatzen dena jangoikoak egiten du. Eta alde egiterakoan esaten dugu hemen gertatu dena jangoikoaren ekintza izan da. Aitaren, semearen eta espirituaren ekintza. Jesus presente, Jesus pistua presente egiten da gure artean espirituaren eta aitaren borondatez. Espirituaren egintzaz eta aitaren borondatez. Eta horregatik, hirutasun santua
goretziaz, bedeinkatuaz, bukatuko dugu gaurko otoitzaldi hau. Semeari ere bai. Jesus, jainko semea, bedeinkatuazu. Guregatik hil zara, bedeinkatuazu. Aita Kristus zaituta, bedeinkatuazu. Gure artean zaude, bedeinkatuazu. Gure artean zaude, bedeinkatuazu. Espiritu Santua, bedeinkatuazu. Bizian bizigarri, bedeinkatuazu. Ose maite bikaina, bedeinkatuazu. Malkoetan pozgarri, bedeinkatuazu. Malkoetan pozgarri, bedeinkatuazu. Gaurkoa hemen amaitzen da. Gogo duzuenok, bihar ere etorri aurreratu dizuet, ze gaiei buruz hitz egingo dizuetan. Así que, gogoko baduzue eta ez pasaizue gustatzen, gelditu etxean edo pasiera bat eman. Eskerrik asko.